Orain bideo honetan eduki digitalak sortzeko adimen artifiziala erabiliko dugu. Oinarrituko gara orain arte landu dugun erronkan, eta, bere izeneko animali klinikaren irudi korporatibo diseinu proposamenak eskuratzeko, prompt egokia sortzen laguntzeko eskatuko diogu ChatGPT-ri. Orduan, ni jadanik eman diot, argibideak eman dizkiot ChatGPT-ri eta eskatuko diot sortzeko prompt bat abere animali klinikaren irudi korporatiboa sortzeko. Kontuan izan da ondorengo puntuak. Hauek dira, aurreko bideoetan 5 ideia ematen zizkin ChatGPTek, taula batean balorazioa egin batetik 5 zein zen egokiena, eta aukeratu dut, horietatikan egokiena zen, hau izango da taula, bai hemen da, hostoaren besarka da, guztietan balorazio berena horri ematen zion. Orduan, hemen egina dut bilaketa, kontzeptua, logotipoaren itxura, koloreak, balioak eta estiloa taula hartatik hartu ditut, eta eskatu diot, horietan oinarrituta lagun diezadala sortzen prompt egoki bat. ChatGPTek eman dit emaitza, eta alde batetik ematen dit prompt bat euskeraz, esan ez, nik beharra banu, aukera eukiko banu euskera erabiltzekoa nire irudia sortzeko adimen artifizial plataforma horietan, hemen eukiko nuke dena, estiloa, zein kolore nagusia, zein, zer nahi dudan transmititu, ze estilo, eta bar. Eta gero, ematen dit ere, optimizatutako bertsio labur bat inglesez. Hau da lanik erabiliko dudana, ze erabiliko dudan bi plataforma ezberdin ikusiko ditugu, alde batetik ideogram, jadanik hemen dudala, orduan, aurrez sartu diot, ChatGPTek eman didan prompt hau, eta hau da ematen didan emaitza. Emateizkit, hauek dira lehenago aurrez egindako proba batzuk, ematen dizkit 5 aukera ezberdin. Izenburua, abere, ondo jartzen dit, gero inglesez ematen dit azpi tituloa, orduan hau, egokitu beharko nuke Photoshopen adibidez, edo kasu honetan, nola, vektorea dan ematen didan fitxategi mota, editatuko nuke Illustratorren. Adibidez, gustoko eukiko nuke hause, badaukat aukera deskargatzekoa, kasu honetan JPG bat litzake, nik agian hor gero Illustratorra eramango nuke, bertan kalko interaktibo bitartez vektorizatu eta tekstua bertan aldakatuko nuke. Hau izango litzake ideogram plataforman, orduan oso erabilera erreza. Hementxe sartuko nuke beste proba bat egingo dugu. Aukeratuko dut prompta, bertan sartu eta 4 aukera ematen dizkit. Aurrezia egin ditut, pixka tardatzen dutelako aplikazioek eskatutakoa betetzen. Orduan, kargatzen duen bitartean, ikusiko dugu beste, jazta, egin dit, beraz, oso gauza antzekoak egin dizkidala ikusten dut, View Creations esango diot, eta hemen, hori da. Lerro bera jarraitzen du, baina, beste variante batzuk egin dizkitagian, behitu, hau, simpleago atera dit orain, gehiago gustatzen zait, hau hartuko nuke. Orduan egingo nukena da, besterik gabe, deskarga aukerari eman, eta kasu honetan doako kontuan uzten dit JPG bat deskargatzen. Beste programa bat erabili dezakeguna bilaketa egiteko irudiaren sortzea prozesu hau lantzeko izango da Recraft. Orduan, aurrez probaren bat egina daukat, baina beste proba berri bat egingo dugu, bertan sartuta, joan beharko gara chat de IA
alde hontara, eta bertan nire prompta idazten dudanean, bueltan emaitzak emango dizkit. Orduan, orain generatzen ari zait, eta hemen, honek kasu honetan bi emaitza ematen dizkit. Programa honek daukan alde ona izango da, esportatzeko orduan, ematen didala aukera gehiago dauzkadala, eta posible dut SVG formatuan exportatu, hau Illustratorren erabili dezakedan fitxategi mota izanik. Horrez gain, edizio ezberdinak egiteko aukera badaukat ere, prompta kasu honetan badauzkat beste aukera batzuk ordainduz gero gehiago emate ditunak, baina baditut fondo aldatu, kolore ajusteak eta zenbait edizio egin ditzaket programan bertan. Hala ere, bestela, esportatu eta Illustratorren amaituko genuke eta zuzenduko genuke, gustoko ez daukaguna, adibidez, nahiko bagenu, zenbait elementu moldatu edo tipografia aldatu eta bar.